Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula, jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, zuk prestatu dituzu ondasun ikustezinak guk estima ditzagun. Zure maitasuna gure bihotzetan sarrezazu, eta modu hortan zu maitatuz denak ere maita ditzagun eta zuk agindutakoa lortzeko aukera izan dezagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Ezekiel profetaren liburutik. Jaunak honela esan zidan: gizonaren seme, zure begietako lilura kenduko dizut, baino ez hasi tristuran, baizik eta ez negarrik egin, ez isuri malkorik. Ez zazula inongo hiletarik burutu, baizik eta buru gainean turbantea jantzi eta sandaliak. Ez estali zure bizarra, ez zazu doluaren ogirik jan. Nik goizetik jendearekin hizketan egondu nintzen, eta atxaldean emaztea hil zen. Biharamunean egin nuen, hain zuzen ere jaunak eskatutakoa. Ordun jendeak esan zidan: favorez azaldu iguzu zer esan nahi duen zu egiten ari zerana. Eta erantzun nien: jaunak honela eskatu dit. Esaiozu Israel etxeari, honela dio jaunak: nire santuarioa profanatuko dute. Zuen baluartea desagertuko da, zuen begietako lilura eta zuen bizi itxaropena desagertuko dira. Zuen seme alabak hilko dira, eta orduan egingo duzue nik egin dudana. Ez duzue bizarrik estaliko, ez duzue doluaren ogirik jango, turbantea buruan eta sandaliak hanketan segituko duzue, eta ez duzue negarrik egingo. Zuen erru eta akatsetan kontsumituko zerate. Ezekiel zuen seinale izango da, eta berak egindako gauza bera egingo duzue. Gertatzen denean, uler dezazuen ni jainko jauna naizela. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari, jauna dut arzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan ark nauetzan. Atsedenezko urbizitara ark narama, tan bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan ark nauetzan. Jauna
zuekin eta zure espirituarekin Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Garai hartan, Jesusengana pertsona bat gerturatu zen eta galdetu zion. Maixu, zer onik egin behar dut betiko bizia iristeko? Jesusek erantzun zion, zergatik galdetzen didazu zer den ona? Bat bakarra da ona, begira, bizia iritsi nahi baldin batezu, aginduak gorde, berak galdetu zion, zeintzu? Jesusek erantzun, ez duzu inor hilko, ez duzu ezkontza nahasterik egingo, ez duzu lapurtuko, ez duzu gezurrik esango, aita eta ama aintzat hartu, eta zure lagun urkoa zure burua bezala maita ezazu. Gazteak erantzun zion, hori dana kunplitu dut, zer gehiago falta dut. Jesusek erantzun zion, perfektua izan nahi baldin baduzu, zoaz, saldu zure ondasun guztiak, eman dirua behartsuei, horrela altxor bat izango duzu zeruan, eta gero jarraitu niri. Hau entzutean, gazteak triste alde egin zuen, oso aberatsa zelako. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bi hitz bakarra esango ditut, hain zuzen ere, oso evangelio ezaguna entzun berri dugu. Gazte aberatsana, berak borondate ona zuen eta Jesusengana gerturatu zen galdezka, zer egin behar zuen betiko bizia iristeko. Eta horrek asko balio du, esan genezake, halako borondate hori ukitzea, eta jakitea zer den ona, jakin nahi zuen berak zer den ona, eta kezka hori ezinbestekoa dugu guztiok. Eta Jesusek badu erantzun bat guretzako, eta horregatik gogorazi zizkion 10 aginduak. Ezinbestekoak ditugunak, ez dugu pentsatu behar 10 aginduak itunzarreko kontu bat denik, baizik eta baita ere guretzako jangoikoak emandako lege moral mesedegarria ditugu, hain zuzen ere 10 aginduak pentsatu behar dugu, jangoikoak bere herriari halako opari berezi bat bezala eman zizkiola 10 agindu hauek. Eta hain zuzen ere konpartitzen ditugula judutarrekin, eta baita, naiz eta batzutan pixka diferenten ditu, baina baita musulmanekin ere konpartitzen ditugu 10 agindu hauek. Baina gazte ura ohartzen zen zerbait gehiago behar zuela, hori etzela aski. Eta Jesusi galdetu zion, eta zer gehiago, hori kunplitzen du, zer gehiago egin behar dut. Eta orduan Jesusek halako dei radikala egin zion, dena utzi, dena saldu zure ondasunak, eman pobreai eta jarraitu niri. Eta triste alde egin zuen, ez zuelako hortarako adorerik izan. Hau da, gauz batzuk usteko prest zegoen, baino ez denak. Jesusek askotan erakutsi nahi izan digu, bere deia radikala dela. Ez du esan nahi horrek beti dena ongi egingo degunik, edo beti gauza guztietan asmatuko degunik, edo pekaturik gabe biziko geranik. Baino bai, saiatu beharra dukagula, bere jarraitzaile izaten modu orokorrean, bere osotasunean. Eskatzen diogu bada, Jesusi alde batetik guk ere bila dezagula ona zer den berarengandik ikastea. Bila dezagula bere bokazioa eta bere graziaz ere, bere besoetan oso-osorik jartzeko doaia egin dezaigula. Hartu aita zerukoa, jainkota jaun betikoa, onartu gure eskaintza, ogia eta ardoa. Hartu jauna egiten dizkizugun eskaintzak, eta arren haiek eraman gaitzatela zure benetako doaiak iristera. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu,
jangoiko alguztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronin bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen, eta eriotza ezereztuz nagusia agertu piztuera. Horregatik aingeru eta santu guztiekin guk ere, zure ospeta aintzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, Osana, Osana, Osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogi tardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizaturik berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, eta Josep Luis gure hartzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri eita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean ospeta hintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra,
orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baino esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza. Egin dezagun otoi. Hartu dugu sakramentu honen bidez, Jesu Kristo zure semearen salbazioaren partaide egin gera. Iguzu berarekin batera zeruko bizitza konpartitzeko gauza izan gaitezela Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuekin, eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen, zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Zeruko ama izar argia, zugana gatoz pospozik, zeruko ama izar argia, zugana gatoz pospozik, gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik.